nahi, batzuk ezagutzen hausue, beti roio berdinen nago, arbela digital zalea naiz. Eta horren inguruan, ba, gauza berriak azaltzea, baina ere betiko kontuak ere kontatuko dizkizuet. Eta badakit batzuk oraindik arbela ez duzuela erabili. Beste batzuk agian suertea izan da musika gelan duzue, edo bitza proiektore eta ordenagailua, hori lortzen baduzue, ja, pauso handi bat da. Eta agian hirugarren zikloko arbelak erabili dituzue, inoiz. Nik animatzen zaituzen, horiek badaude, geletan. Eta agian hirugarren ziklokoekin lan egiten dugunean musika gelan, ba, aukera ona izan daiteke azteko erabiltzen. Eta libre badaude, eta ziketa fizikoan daudenean libre daude gela horiek, joan gaitezke, ara, gutxikikin, aurrezkutzakoekin, eta hori ere animatu behar zarete erabiltzen. Eta pausuak eman behar dira, batez ere musika irakasleo, dakizuen ez dugu inoiz erabiltzen liburu bat, osea ez dugu liburu bat hemen pegoten baizik, eta hartzen ditugu hainbeste materialetatik, eta sortzen ditugu gure materialak. Eta notebook ematen dituen aukerak aprobetsatu behar ditugu, eta gauza pilo daude eta tresna pilo bat daude gure material horiek erabiltzeko. Eta gainera, kontuan izan da, astero daukagula bakarrik saio bat, ba, tresna hau erabiltzen aurrezten dugu denbora pilo bat. Agian betzatzen duzu, jode, prestatzeko materiala ez dakizen bat demora eman behar dudak. Baina materiala bada hori, nire adibidez daukazue zuen eskura, eta ez duzu ezer sortu behar. Baina nire baduzu moldatu, edo gero demora izatekotan, ba, zerbait sortu, mintegietan materiala sortu, eta poliki-poliki, ba, banku bat handi bat sortuz, ba, izango dugu materiala sortuta, eta hori erabiltzeko. Bale, orduan nik animatzen zaituztet gau, pizka bat ideiak hartzea, eta nire asmoa ez da izango tresnak azaltza banan-banan nola erabiltzen dire, baizik eta zuek ikustea, tresna bakoitzarekin zeren botanako ariketak egin handitu musika gelarako. Bale, hor adibidez, karpetan dituzuen tutoriala, bi daude bat, oinarrizko pausuak, adibidez, inoiz erabiltu zuen oke programa, ba, nola zabaldu programa, nola sartu irudi bat, testua, bale? Eta beste tutorial bat da, ja tresnak banan-banan aztertuz, pizka nola erabiltzen diren, baina gero adibideak ikusiko dituzen musikarako hain zuzen. Bale? Hasi, nik animatzen zaituztetaztea, simpleetatik. Bale? Adibidez, ba, kamara erabiltzen, klonatzailea gero ikusiko duzue, galeriako elementuak sartu eta erabili horrekin. Hasi. Gero ikusiko duzue azken adibideak, pizka badia landuagoa dira, tresnak konplexua agian azteko horrekin, baina batzuk adituak zarete eta badaki batzuk emila erabiltzen duzuela, eta horiek ere ba, erabilgarri dira. Baina sartu mundu honetan eta benetan merezi. Bale? Orduan azteko, ba, galeriarekin hasiko naiz, azaltzen, tutoriala agertzen da galeria, nola sartua gara galeriaren barruan, baina nik azalduko dizuet zer dagoen galeria, bale? Eta nola erabili. Ah, bloga, egia da. Bai, ezke gero galetuko jaso eta non dauka guztia deskargatzeko eta non erabili. Eta azkenerako ez usteko, orain azalduko dizuet, bale? Bai, Iñakire materiala, bai, nik aurkeztuko duen materiala deskargatzeko aukeratuko duzue musika gela PDI blogan. Bale, aurten ez dut lan egin blog horretan, beste gauzetan egon izelako eskolan, baina aurreko ikastortean egon nintzen lanean, eta hor daukazuen nik sortutako materia guztia. Karo, aurkezpena honetan, egongo dira ariketak solte, ez daukate zentzua bat abestearekin, bale? Baina, horiek dira, gehienak ez guztia, baina gehienak dira unitate batetik hartuta, nik sortutako unitate bat. Bale, orduan, aurrezkuntzakoa edo ba, lehenengo ziklorako unitateak daude blogan eta horiek deskargatu aldituzue osoa. Aldatu, nahi duzuena, moldatu, erabili, hori zuen esku dago, bale? Ez da, osea, da partekatzeko. Orduan, musika gelapedia hau da bloga, lehenengo sarrera atzo sartu nuen, duzue Iñaki Urreztiren materiala, sartzen zarete eta bere drivera sartzen zarete zuzenean, eta hor dituzue karpeta guztia. Hemen sartuz gero, artxiboa deskargatzeko aukera. Klik emanda eta hasiko da deskarga egiten. Lehenengo hirura PDF-ak dira, bai. Eta beste hirurak notebook-en. Bata zein beste dana bajatu. Hori da. Eta audioak, hemen daukazu bisorra. Bale, eta Espanol, beste hizkuntzetan. Bale, eta gero, nire
materiala ba behan dago. Ahí man, poeto. Sartzen sarete. Eta hemen, adibidez, no, programa osoa deskargatu nahi baduzue, hemen daukazu linka, ez bakarrik bizorra baizik eta ja sortzeko ariketatxoa. Eta behan, izango dituze tresna bakoitzarekin adibideak, bale? Musikarako ariketa. Baina kontuan izan daudela nahaztuta, osea, ez daukate zentzu, unitatearen zentzua dira, ereduak bakarrik. Baina gero blogan barruan badaude unitate pilo eta hortik atera, deskargatu eta erabili, bale? Nahi duzuna. Bueno, ba, orain bai, hasiko naiz. Lehenengo atala, hartxe. Bueno, oinarrizko atala edo garrantzitsuena honekin hasteko, Arbela Digitalarekin lanean hasteko, da galeriaren elementuak erabiltzea. Galerian dauden elementuak hor daude beti, eta erabili ditugu, nahi dugun alditan, ez gara sartu behar interneten, eta zebez. Bale, zein motatako elementuak aurki ditzakegu? Ba, honelako irudiak, bai, figurak, musika tresnak soinuekin, bai, honelako jolazak, bai, grabatzen dugu. Benditu egin dut. Bai, eta gero txuten da. Bueno, honelako elementuak aurki ditzakegu, hemen, ikusten duzu paisaiaren ikonoa? Bueno, ba, hor sartuz gero, galeriako oinarrizko karpeta bat agertzen da, arteak eta musika. Bale? Karpeta horren barruan, hiru atal daude, bat da irudiak, hau da, irudi estatikoak, gorren klipar antzekoak, edo imagen prediseñada, bale? Dira, irudi normala. Gero, beste karpetan agertzen dira, irudiak, bueno, ben daude, irudi normalak, figurak eta horrelakoak. Gero, bigarren karpeta honetan daude irudiak, baina interaktibo edo multimediazko ba, beste fitzategi bat zertatuta daukana, kasu honetan soinua, edo flash artxiboa. Eta gero azkena, dira notebook artxiboak edo orrialdeak fondoetan jartzeko atzeko planoa. Hau oso interesgarria da, batez be, pentagramak agertzen direlako eta ez ditugu idatzi behar. Ikusten duzu nola sartu dudan, hartu du galeriatik arrastaka eta askatu. Eta badaukan nire pentagrama prez, ja zerbait lantzeko. Eta ez dut bakarrik zabaldu dut programa, sartu nahi galerian eta badaukat pentagrama. Gero rotukiak erabiliz. Bado astiro. Ego du berriro. Bai? Ba, zian naiz klase bat ematen. Bale? Ordan hori da, elementuko, o galeriako elementuak erabiliz. Bai? Beste aukera, a ber, horregoa, bueno, daukazu honelako fondoak ere, beste aukera bat da galeria pertsonalizatua sortzea. Hau da, batzuetan ez dugu topatzen nahi ditugun elementuak, bale? Baina interneten topatu dut, ba, honelako irudi bat, gustatzen zaidala adibidez, gero erazteko edo txertatzeko soinua hor, bale? Hau ez dago galerian, nik topatu dut interneten, sartu dut hemen, horren ikusiko zuen nola, eta nire galeriara eraman nahi dut betirako izateko. Hau da, nahi dudan alditan ateratzeko. Hori nola egiten da? Ba, hemen dagoen elementua, arrastaka itzan, oka jarreta. Arrastaka eramaten dut edukieren karpetara, hor botatzen dut, eta hemen daukat, bueno, ezkez lehe sartu dut hain bat alditan ere. Orduan hemen badaukat dia betirako. Nahi dudanean, arrastaka eramaten dut eta erabilian dut. Bale, orduan, topatzen baduzu edo behar baduzu musika tresnen irudi batzuk, ikonoak, nahi duzuena, sartu alduzu galerian betirako izateko. Bale, nik ingo dut orain froga bat, sartuko naiz interneten. Bai. Zerro gau. Bai, esan nahi. Egingo dut berri. Horain. Topatu dut irudi hau, interneten, bale, Google Imagenez, badakizue hor daudela irudi pillo. Ea lortzen dudan orain, lehen ez dut lortu. Bueno, nola sartzen da horrialdea, modu desberdinak daude.
egin behal dugu betiko moduan eskuineko botoia kopiat, eskuineko botoia itzatzi horriak. Bale? Beste modu bat da, eta hau ez du lortu lehen egitea, da arrastaka eraman da. Baina ez daki zerratik honekin ez du uste, egin zuke, Oskar. Eramaten dugu, hemen behan dauden fitzategira, eta askatu gabe sartzen dugu horrian. Eta orain askatu. Eta sartzen duzu zenean. Bale, arrastaka eraman da, izan aldut. Eta egiten dugu osa bera, eduki karpetara. Gero, bestelako subkarpetak sortu alditut hemen, eh? Osa, edukiaren karpeta barroa, musika tresnak, ikonoak ez daki zer. Bale, horrela sortzen dut nire galeria pertsonalizatu. Bale? Bueno, ba, hause da, galeriaren asuntoa. Kamara. Kamara oso tresna potentea da. Zergatik, edozein fitzategitik edo web orrialdetik kapturatu aldugulako edozein gauza. Bale, edozein irudia, edozein atal. Bale, nik adibidez batzuetan erabiltzen du kamara, gero Word batean txertatzeko irudi bat. Bale, ba, behar dudalako ez irudi osoa, baizik eta taltxo bat, eta, klaro, edo paintekin egitea niretza da, ba, arkaikoa. Baina honekin oso erraz egiten dut, ikusiko oso esagat. Adibidez, interneten hartu dut musikograma, gero ni txertatu dio soinua, gero gero erakutsiko dizuet, eta badaukatarik eta hemen egiteko, bai, aukera. Adibidez, honelako pentagrama edo ariketatxo bat topatu du PDF batean, eta erderaz dago. Bale, nik ez dut hartuko erderaz azalpena, nik hartuko dut ariketatxo hori kamararekin, ikusiko duzuen nola. Eta egiten dut ariketan, sartzen naiz PDF horretan. Topatu dut adibidez interneten honelako PDF bat, eta niri interesatzen zaidana da, eta lau. Izan daiteke hau. Bale? Ba nahi duzuen zatia hartu eta zuzenean sartuko du notebooken. Gero hortik eraman alduzue Word batera, eh? Bale? Eta erabili, osea, ja fitza euskaratu, adibidez. Egin aldugu. Orduan, nola egiten da? Notebook programatik... Eman? Bai, hemen klikatuz gero, ateratzen da honelako lehiotxo bat. Bai? Orduan, orain, PDF-era itzultzen naiz, hor mantentzen da lehioa, bai? Eta hartzen du lehenengo aukera. Lauki bat margosteko nahi dudan, atala kapturatzeko. Kasunetan, hau izango da. Eskatzen dut. Eta zuzenean sartu du hemen. Mugitzen dut. Nahi badut handitu. Eta badaukat hor, bertan. Orain ariketa bat sortu aldu galeriako elementuak erabiliz. Bueno, blokeatuko dut. Bueno, blokeatzea, hemen pestainan agertzen diren aukeren artean dago blokeatzea. Bale, batzuetan interesgarria da, nahi dugun elementua mantentzeko hor geldi, ba, erabil dezakezu. Eta orain ariketa, bai, egin dezakegu. Utzi, utzi. Ez baina, itzi duzu. Bueno. Bai, zazabalu berriro. Bueno, hori da kamara. Hau da, edozein ataletatik hartu aldugu irudi bat eta hor txertatu. Laugarren aukera honekin, hartu alduguna da irudi baten silueta. Bale? Batzuetan fondoa ez bada zuria edo beste irudiekin askuta badago, ba, komeni da hau erabiltzea, baina, klaro, saguarekin silueta hartzea oso zaila da, egin behar duguna da kapturatu arbela erabiliz. Hori pasatuko dut, bestela ez dugu denbora izango. Eta orain estekak azalduko ditu, bale? Estekak dira binkuloak, adibidez, edozein fitzategia zabaltzeko klik bat eginez. Hau da, guzer txertaten dugunean, notebook programan, edozein objetua, klik egiten badugu, bai, zuzenean web orrialde batera, adibidez, YouTubeko bide batera, jolas batera, eraman aldugu, edo joan algara, momentuan jolasteko. Hori aurrezten digu denbora pilo, bale, ez ez gara gombeat, sartzen interneten bilatzen elbideak, baizik eta klik batean da, zuzenean sartzen gara. Kasunetan adibidez, animalien iauterien
inguruko YouTubeko bideoak, hemen ditu guztiak. Bale, txartu ditut iruditxoak eta bakoitzari erantzi diot esteka bat. Orduan, klik eginez, bai, txartuko da interneten, nahi badu. Txartuko da interneten eta YouTubeko bidea agertuko da. Orduan, benetan aurrezten dela denbora estekak eginez. Ez bakarrik YouTubeko bideetara, izan daiteke gure fitza, lantzen ari garen fitza, Word edo PDF batean daukaguna, bai, klik eginez, ateratzen da. Una da betiko publizitatea. Bale, eta hemen izango dugu bideoa, zuzenean ikusteko. Gurtzane, nahi duzu dohainik truko bat esatea hau publizitatea nola pasatu? Bai, bai, bai. Bai? Elbidea bukatzen denean, URL bukatzen denean, ipini almohadila bat eta T, time, tiempo, ez da? Orden jartzen duzu, time, berdin, 0 bat adibidez, osea, 0 bat 0 bi edo minutu eta segundo, adibidez jarri zaitzak zuen, 0-0 minuto eta bi segundo. Orduen, saltatzen du publizitatea eta sartzen da zuzenean bigarren segundora, bigarren, hirugarren, osea, almohadila T berdin, T iguala, XX minuto, XX segundo. Bai, sostenido, barkatu. Sostenido, bai. Eta horrela, publizitateko tartea saltatzen zuen. Batuko una bai. Ah, bueno, bai. Gero bukaerako. Bai, URL-a eta gero. Ando nino okienko an, eta hori de berdin. Ez. Ando eta gero, ando. De berdin, 00 minuto, 00 M. 00 M. 00, lehenengo minutuak eta gero segundoak. 00 M, 0 bi segundo adibidez. Sostenido. Sostenido, bukaera, kortxe. Bukaera, kortxe. Sostenido, T, berdin, 00 S, 00 M, markatu, 00 minuto, 0 bos segundo, 0 bos S. Eta orden, azten da, segundo horretan. Vale. Bueno, ba, gauza bera egin dugu, esteka erabili, estekaren prozesu erabili, bai, jolasetan, entxumenetan, ala, interneten dauden, hainbat errekurtzetan sartzeko. Bale, krit bate eginez, bale, zuzenean sartzen gara, bueno, hau, nola egiten da? Bueno, ba, zertatzen ditugun elementu guztia, bai, daukate pestainita hau, bale, eskuinaldea. Bueno, ba, hau zabaltzen badugu, agertzen da, esteka, esteka hitza. Bale, hor, sartzen gara, eta aukera desberdina ditugu, webgune batera, hau da, hemen URL hori itzatziko genuke, edo fitzategi honetako orrialde bat, adibidez, joateko 15. Diapositibara edo lehenengo diapositibara, bai? Edo ordenagailuan dauden fitzategi batera, hau da Word, PDF, audio bat, bideo bat, bai, nahi dugun fitzategi batera. Eta gero, beti daude bi aukerak, ikono bat ezkerraldean agertzea txikitxoak, hau da Iñaki daukan bezala bozgoragailu hori, edo objektu osoa, bai, izteka izatea. Bale, kasu honetan, adibide hauetan, objektua osoa daukazteka jarrita. Bale? Orduan, egiteko, bai, voluntario bat behar dut. Orain, adibidea egiteko. Ingo du, jolas honekin. Zein da ariketa? Kamara hartu. Puzleak egingo ditugu. Begiratu musika tresnari eta gero egin puzleak. Hartu piezak eta egin puzleak. Irudi hori. Bale? Zuzenean txertatuko da horri aldean eta gero URL hau. Kopiatuko dut ja. Baraia kopiatuta izateko. Eskuineko botoi ateratzeko mantendu behar da. Hartu zu. Edo osorik hartu. Bai,
Vale, vale, kopiatuta dago. Gero itzasteko estekaren pestaina, vale? Orduan, kamararekin ausartzen dena, venga. Voluntario bat. Voluntario bat. Voluntario bat. Sí, la foto la hecho sola. Kamara hartuko dugu. Kamara hartu. Hori, zuzenean. Normalean, kapturatzeko zentzua izaten da beti goitik bera eskuinetik, ezkerretik eskuinera. Bale? Diagonal bat margozten badugu bezala. Bale? Hori da zentzua. Kamara, egartu behar duzu hori? Hori, lehenengoa. Eta lasai, lasai. Uste duzuen nola, badoa laukia osatzen. Eta arain hartutako irudi hori, badugu ja, gure artxiboan sartuta. Gero, tamaina egokitu da, ezakegu nahi duguna. Eta horrein, esteka jarriko diogu. Ja, kopiatuta daukagunez URL-a, esteka. Eta hor, hor, itzi, itzi nahi baduzu edoken, bai. Tuekunea. Bai. Eta. Eskuineko botoia. Lehen ez, bai, egin kontrolu edo. Vale, kasu honetan, zertatu da, esteka ikusten duzue, ikono bat ezkerraldean. Beste aukera izango litzateke, objetua. Vale, eta objetua bada, ba, osoa izango du estekaren funtzioa. Klik eman da, badugu gure jolasa estekatu. Puzleak egingo ditugu, begiratu musika tresnari, eta gero... Itzi, mila esker, agustin. Vale. Jarraituko dugu. Ba, sentitzen dut, baina nik ez dizut. Hau amaituta, ezta? Vale, horrengo atala. Vale, atal honetan. Hasiko naiz, tresna errezarekin, klonatzailea. Vale, inekik lehen komentatu duena. Adibidez, hartu du, borobil bat, nahi du 29 alditan, borobil berdina, orduan. Ez dugu beti sortu behar bolori berdina baizik eta klonatu aldugu, bale? Objektuak txertatzen ditugunean, bale, daukagu ingo dut nik, bueno, adibidez, hau. Bai, objektuak txertatzen ditugunean, klonatzaile mugagabea bihurtzeko ikusten duzuen nola hemendik ateratzen dela bat, egin behar dugun bakarra da pestaina zabaldu, zabarrien pestaina, eta hemen badugu aukera, klonatzaile mugagabea. Hori, sakatuz gero, badugu klonatzailea erabiltzeko hainbat nahi beste bider, bai, elementu. Orduan, honelako tresnarekin hainbat ariketa sortu alditugu gelan musikarako, bale, diktaketak egiteko, sekuentzia batzuk ipintzeko eta interpretatzeko, nahi duguna. Bale, kasu honetan da forte eta piano lantzeko, bai, nelakoa, beste aukera, ba, adibidez, asmatzea zein joden iraupena lantzeko, soinu luzeak eta laburrak, eta dira, ba, gometzak, bai, pintzeko. Beste aukera da, musika tresnekin, bai, mugagabea jarri, eta gauza bera zein ordenetan entzun ditugu musika tresna. Gorputz perkusioa. Azken batean dira, sartu ditut formak, eta gero irudian. Eta klonatu eta badago ariketa eginda. Bale? Orduan, klonatzailea, tresna erresa da, eta aukera asko ematen digu. Beste aukera bat da, kasunetan, topatu dudan iruditxo bat, ba, konpasak betetzeko, ariketa, ba, oso bera eramaten dut. Bueno, kamararekin hartuko dut, zeta lehen saiatu nahi zerraztaka eramaten, eta ez izan dut. Kamaratera. Ba, oso bera, zen dut. Berri. Zuzenean, sartuko du. Ba, dauket hemen. Bai? Orain, eraman gudun atzera. Bale? Eta sartzen den azken elementua beti geratzen da horrean. Ordan, klaro, hauek hartzen baditut, ez dira ikusik. Ordan, beti elementua, azken elementua nahi badut atzean jarri, ordan aldatu behaldi bidali atzera. Eta orain bai.
mugagabea jarri eta badaukat prez ariketa ir. Bale, galeriatik hartuta daude. Guztia. Bale, gero mugatu ditu, osea, planatu ditut eta badago. Bueno, hori izan da beste tresna, soinuen tresna. Hau tresna oso importantea da guretzat, bale? Ez eta soinua erabiltzen dugu askotan. Gure oinarrizko elementua da. Orduan zimotatako ariketak egin ditugu soinua erabiliz. Bueno, hau se da bat, adibidez, irudiak sartu. Audio fitxategi bat erantzita izan hemen. Eta entzuten dugunean soinua, pausa. Zein da? Ba, hau, klonatu mugagabean eta aterako dira. Gometzai pintzera. Simplea. Claro, kasu honetan agian diseinua, hori forma, kolore, polita geratzen da, baina izan da simplea, bakarrik irudia sartu eta gometza gainean ipini. Eta badago, bale? Nola erantzita dago soinua? Ba, gauza bera, eskuineko botoia, osea, pestaina, eskuineko pestaina sakatu, esteka hartu beharrean hartzen du soinua. Hartu dut esteka. Bale, soinua. Eta arakatzen dut, bilatzen dut, gordeta daukan soinu hori MP3 artxiboan, eta erazten dut. Objetua, gauza bera edo, ikonaren txokoa. Bai? Bestelako adibidea. Ba, objektu bakoitzari bere soinua erantzi. Bale? Eta gero, hau, eramango dut, dagokio tokira. Bai? Beste aukera, ba, adibidez, soinuen ibilbidea jartzen ditut, fitxategean agertu, hauek dira, liburuetan fitxategiak, osea, MP3-a. Entzuten du, eta ibilbidea margoztu behar dugu. Orduan, ba, hemen dikona, horrengoa, ba, hemen dikona, bale? Dira ariketak ereduak zuek ikusteko. Beste bat, altuera lantzeko, irudikatu, altuera, bai? Horrela izan da, ezta? Bueno, hainbat, ariketa egin aldira soinuarekin. Pultzazioa jarraitzeko. Bai? Eta gontzatzen. Hori era aldatua du. Test modukoak egiteko, hau da, objektuak sartzen ditut, eta ondo dagoenari, onelako soinua jartzen diot, eta txarto dagoenari, onela, zuzenketak egiteko, bale? Bueno, eta notebook amaika hori, amargarren bertxean erabil dezakegu normal, baina amaika bertxean, bai, aurrera pausu bat eman dute, eta orain ez dugu bakarrik erantziko soinuak, baizik eta garrabatu alditugu momentuan gelan. Eta hori aukera, ba, ezin egoea da. Eta jarri aldugu, onelako mikro bat, segurazki eskoletan daukasuena, konektatu portatiliera, eta garrabatu momentuan. Ba, dibidez, sekuentzia ritmikoa, eta garrabatzen ditut momentuan, ba, nola egiten dituzten, bai perkusiozko ariketak, bai ahotsarekin, nahi dugun ariketak, bai? Eta grabaketak momentuan egiten ditugu. Ingo dugu, adibidez, ipuin musikala egin aldugu, bai, grabaketan, ume bat azten da irakurtzen, gero besteak egiten dute musikatasnekin soinua, eta sortzen dugu fitxategi bat, MP3 batean, bai, baina jien ipuinarekin. Eta guztia dago zuzenean grabatuta, bale? Egingo den lehen beste taldearekin ariketa izan da hau, bale? Eta grabatuko dugu, eh? Adibidez, soinu paisaia bate sortuko dugu elementu hauekin. Orduan, interneten bilatu edo beharrean grabatuko ditugu mekin, eta horrela ariketa bat sortzen dugu, bai? Hartu aldugu elementua, eta soinua erazteko momentuan egin behar duguna da. Pestaina zabaldu, goratu soinua, aukeratu,
Eta hau, fitxategitik hartu beharrean, grabatuta dago soinu klipa izango da. Eta ikusten duzu botoia, hasi grabatzen jartzen duena. Bueno, ba, Oskar egingo du. Gero beste bat, behar dugu. Emango diot, eh? Zintzen ardia. Bai. Horretarako ekarri dut, Oskar. Oso ondo. Bueno, jarri aldiogu izena, bai? Eta gauza bera, edo ikonoen eskinean, edo objektu osoa. Bale? Aurre bizta egin aldugu. Zuten duzu, eh? Ja, ondo geratu dut, bestela berriro grabatzen dugu, bai? Eta erantzi. Badugu ja gure ardia. Nola animatzen da, venga, beste soinu bat grabatzen. Ez esteko eskarri... A ver, sekretario, continuamos para bingo. Venga. Lo estamos dando, lo estamos regalando. Ez que lehen, ez badute, ba, guztiok elkarrekin, baina ez du harrapatu soinua, orduan behar dugu bat. Venga, behia esteko. Nenengo jarako baten bat... Venga, nerea, edo, venga, oso du. Itzaron, eh, zango dizut. Soinua, hasi grabatzen. Ba, horrela, jona gara guztiak egiten, ariketan moduan, eta gero, ematen ditugu, eta entzungo dira, bia. Entzuten duzue? Eta soinu paisaia, entzuten dugu, bale? Ariketa simplea, baina polita egiteko. Bale, activity toolkit. Hau, badago ere, 10. bertsioan, eta zatarako erabiltzen dira jarduera hauek. Printzipioz dira plantilla batzuk, ariketak sortzeko, bale? Ariketa daude pixka mugatotaz eta bakarri normalean sartu alduguna da irudia edo testua. Orduan, soinua geratzen da pixka bat hor alde batera otxita, baina soinua erazten badugu fitxategirien kanpoan, bagina ditu ariketak adibidez nik soinua sartu dut kanpoan, hemen daukat fitxategia, eta egin behar dutena da irudiak ordenatu, bale? Orduan, ordenatu behar dute, entzuten den ordenean. Hau nola egiten da, beti plantilla guztiagoek daukate edit botoia. Hau sakatuz gero, sartzen gara plantillaren barrualdean. Eta hemen informazioa sartuko dugu zuzen, dagoen moduan. Bale, hau da, irudiak ordenatuta. Eta gero bera, kukeien mandan azten ditu, eta gero bera badakin zein den orden zuzena. Orduan, ni, ipintzen ditu nahi dudan ordenean, bai, eta txeko dugu manda, zango di zeintzuk eta egin duden ondo eta zeintzuk txarto. Gero berriro ariketa egiteko reset, bai? Eta sorbeda ikusteko erantzuna. Bueno, ba, plantilla asko daude, hau da bat, usiko ditugu beste batzuk. Non daude plantilla hauek? Galerian sartuta, eta lesson activity toolkit agertzen da karpeta bat, horren barruan, activities. Bale, tutorialan agertzen da, eh? Hemen behitaldean daude emota guztiak. Bale, eta uste dut blogan, daki musika gelapedein edo gelapedein dagoela azalpen bat banan-banan zertarako erabili aldiren, plantilla guztiak. Zeta hemen ez ditu guztiak azalduko. Bale, beste adibide bat, hori tolkit, dira test egiteko. Bale, ba, ze, hori, zelako bramota bat aginerie, ba, ematen dugu hemen, bera zuzenketa egiten gundu, urrengo galdera, eta informazioa sartzeko gauza bera. Edit sakatu, hemen ditugu pestaina, galdera, nahi bat ditugu gehiago, jarrien ditugu amak, bai? Eta gero, hor, galdera idatzi, erantzunak idatzi, eta gero hemen aukeratu zein dagoen hon. Eta badago, okei eman da, berak badakia gero zuzenketa egiten. Bale, oso horrezak dira, bale, baina pizkan mugatuta daude musikarako. Bueno, hemen dituzu adibide batzu. Bikoteari memoria jolaza, bai, klaro, hau ezin dugu soinuekin egin. Bale, izan daiteke irudia, edo hitzarekin irudia eta hitzan astuta hori bai. Iakarratzen den. Hau, bazen irudi bat atalak kokatzeko. Bale, adibidez, gitarra baten atalak zintzu diren, bale, edo zein gure ahotsa aparatuaren atalak ere desberdintzeko eta kokatzeko. Ez da gertzen, iakarratu, hotzik. Bueno, gero, tolkiten barruan, activities, aparte, badago beste karpeta direla tools. Hauek erabiltzen dira, adibidez, jolasak egiteko, edo informazioa orkesteko,
Vale, eta bien artean dago domino sortzaile bat. Domino fitzak sortzaile bat. Galeriatik sartzen dugu. Bai, eta hemen esaten du arrastaka eramateko nahi dugun irudia. Adibidez, nik eraman alduta hor txertatu eta ematen diot leziari eta badaukat fitxa bat sortuta. Eta horrela sortu aldu dominoa gero jolasteko. Vale? Eta badakizu dago gero mugitu aldirela horrela, vale? Eta dominoa jolasten jolastu aldu. Nahi badut kombinazioak egin bi objektu elkartu, hori egin dezakegu. Hartzen ditugu bi objektuak eta pestainari emanda elkartu hitza gertu ikusten duzu. Ordan ekartzen dugu eta orain biak aldi berean sartzen ditut. Eta badaukat beste fitxa bat. Vale, eta horrela jolasa sortu aldu. Gauza bera dadoak pertsonalizatuak izan aldira, nahi dituzuen irudiak edo hitzak sartu aldituzue, badago ere bombarena hori denbora izateko, bueno, badaude tresna interesgarria. Hau da beste bat, musika, vale, sartu aldugu hemen esalditxo bat, eta gero esanea ondo alatzartu dagoen. Bakarrik egin da dagoena da, hau, ona sartu, testua idatzi eta gero atzekaldean beste irudi bat dago. Ea ondo ala txarto jakiteko, ba, isa, txarto ikusteko eta hori ube, bale, edo tik ontzat emateko. Bueno, ba, beste aukera bat. Bueno, eta gero, notebook amaikaren bertxean, ba, tresna berri bat agertzen da gure ariketa interaktiboak sortzeko. Activity toolkit antzekoa da, baina plantillaren muga ez daukagu. Ez dugu ja plantilla batean sartuta izan behar elementua, baizik eta horri osoa erabili dezakegu eta gainera soinuak erantzita. Bale, orduan interesgarria da. Ikusten baduzu adibidez, kasu honetan da kutxa honetan, bale, sartu behar ditugula entzuten diren musika tresnak. Bale? Orduan, adibidez, hau entzuten da, eramaten du kutxara eta ondo dagoenez, desagertzen da. Baina adibidez, ez dago ahotsik. Ordan kanporatzen du. Bale, hau da, zuzenketa momentuan egiten du. Hori da Activity Builder. Eta hori erabiltzeko, notebook amaika behar duzu, amarrarekin ezin erabili. Eta agertzen da beti pestaina, puzzle ikonoa daukana. Bai? Eta jarduera eraikitzailea deitzen da. Nola egiten da? Bueno, ba, egingo dut hau, guzti dut egin dagoela. Hartzen dut nahi dudan objektua, hau da, onartu eta kanporatu behar duen objektua. Bale? Hau, adibidez. Editatu. Bale? Eta gertuko dira bi leio bat. Onartu objektuak sartzeko eta bestea kanporatzeko. Bale? Orduan nik esango dio. Soinu basoa daukatenak dira adibidez lehoia. Bale? Artza. Beia. Bai? Bueno. Eta kanporatu behar dituena. Txuria. Zaldia. Bai? Eta ba, amaituta dagoenean, nik eginda, jarriko dut, eta orain, nik sartzen badut hemen, sartzen dut, ikusten duzuen, bai, eta ez, soinua entzun behar dugu, zeta erantzita du soinua, bale, nik ona eramaten badut, kaporatzen du, bale, zeta ez da soinua altu. Bueno, ba, hortzena, Activity Builder, bestelako hau da pizkat landuagoa, zeta bakoitzari egin behar duguna da, elementu guztiak esan onartu ala, ez onartu, orduan, claro, builder ba ariketa simpleak egiteko oso ondo dago, baina honelako bat ba denbora behar da, eh? Ba, oso bera. Ondo badago onartzen du. Zarto badago, bai kaporatzen du. Beto ez du ondo hartzen. Hau. Bueno, hau da, oso bera. Eta amaitu du atal honekin. Vale. Eta amaitzeko, ja tresna pizka landuagoak edo azalduko ditu. Vale? Ez desanimatu mesedez. Hauek lehenengo dira erresa. Baina gero besteak ikusiko dituzen posibilitateak. Osa, nire helburua da ikusteko posibilitate guztia. Gero zuek azikloratzailearekin, vale? Horrelako tresnak erresa. Adibidez, informazioa erakusteko teknika desberdinak. PowerPoint antzeko programa da, notebook. Ikusten duzu da, diapositibak, informazioa aurkeztu dugu, baina
daka plus bat, da interaktibotasuna, bale? Hori izan nahi du informazioa erakutsi aldugula, baina nahi dugu momentuan atera. Orduan, atentzioa kontrolatzeko aukera gehiago ditugu honekin PowerPoint batekin baino, bale? Zeta nik adibidez, izan aldut onelako diapositiba bat, PowerPointen, baina honetan daukat onelako tresna bat, eta da itzaluzko pantaia. Hau hemen ze dago. Klik eman da, horreta, eskutatzen dut nahi dudan informazioa eta nik joaten nahi ateratzen nahi dudan momentua. Bai? Beste aukeraz, beste teknika bat. Elkartzearen, ikusi duzen nola elkartu ditu bi objektu? Ba, nik elkartu aldur. Testua eta objektu bat. Eta hori eskutatu eta nahi dudan momentuan atera. Bale? Kontrolatzen dut nik noiz nahi dudan informazioa ateratzea. Truko bat, adibidez. Magia, esaten dute. Zer gertatu da hor? Erantzita daude bi elementu. Gusten duzue. Testua eta irudia. Baina fondoaren kolore berdina daukanez, hemen ez da ikusten. Gusten duzue? Da koloreen teknika. Eta ona eraman da, bai? Magia. Agertzen da. Bale, gauza bera honekin, bai? Azkenean dira koloreak erabiltzea, testua eta atzeko planan dagoen kolorea berdina da. Totakeri bat da, baina azkenean da atentzioa ala, agertu da, eta atentzioa mantentzen dute beste modu batez. Darina gultzanek magia egiten. Bai. Hau dira tolkiten barruan, dado onelako botoiak, ere ateratzen direla, nik idazten dut informazioa, eta gero agertu edo desagertuen dira. Eta gauza bera plantilla, hori tolkite plantilla batekin, adibidez, hau da, asmakizunak egiteko pistak, banan-banan emateko, izan daiteke, bai? Eta gero animazioa ezarri aldiogu, bale? Amarrarekin uste dut ere erazela. Animazioa, adibidez, objektua desagertu eta agertu. Orduan, nik jarri aldut atzean, testua eta horrean irudia. Irudiari ezarri diot animazioa, desagertzen da eta agertzen da informazioa. Bale? Azken batean da informazioa matea, baina beste modu erakargarri batean, bale? Bueno, Boki widget. Ezagutzen duzu Boki? Bueno, Boki honelako panpintxoa dira edo abatarrak esaten direna, bai? Modan daude orain askotasuna lantzeko eta horretarako. Bueno, ba, Bokiaren aitzakiarekin notebook programa eskaintzen du tresna bat kodigo HTML kodigoak edo ez dakit ezagutzen duzuen enbez kodigoak are arraro dituz ezagutzen. Gero ikusiko duzue YouTubeko bideoak adibidez blog batean edo web orriale batean txertatzeko, batzuetan ez dugu, ezin dugu URL-a erabili, behar dugu kodigo bat de inserzion, esaten dena, da HTML kodigo arraro hori. Bueno, ba, orain, widget honekin naiz eta Bokiaren izena izan, bere tresnarekin HTML kodigoa daukan edo zein tresna 2.0 txertatu aldugu hemen bertan. Bale, orduan, nik landu aldut adibidez Noteflight, ez dakit ezagutzen duzun, online egiteko partitura eta entzunaldira, eta hemen bertan txertatu, horrein kargatuko dira. Txertatu eta ikusi, eta landu. Bale, nik sortutako melodia bat, bale, eta da, ja, animazioarekin. Bale, orduan, hori nola egiten da? Hau eta estekaren arteko ezberdintasun nagusia da, estekarekin kanpora goazela bilatzera. Esaten dugu, baina, segi internetera eta erakutsi hau ze. Horren kontrako bidea erabiltzen ari dara. Hau da, ekarri internetetik nire nultzintera. Bai? Bale, wiketa hau ez dago galerian. Deskargatu egin behar dugu. Blogan badago, jarrita. Eta sartzen dugu, lehen esan dugun bezala, gure galeriara betirako izateko. Ateratzen duguna, hau da, Boki widget. Eta ikusten duzuela aukizuri honetan, ba hor txertatu behar dugu kodigo, HTML kodigo hori. Eta horrek gogo eman da bihurtzen du honelako tresna batean. Notefly, YouTubeko bideo bat, baina bideo hau ez du pisatzen artxiboan. Lehen txertatzen genuenean bideo bat, jo, kargatzeko ematen zuen artxiboan, osea, fitxategia pilo. Honekin ez du pisu hartzen eta bideoan beste bideo sartuta izan alditugu. Bale, YouTubeko bideoa. Ez dugu sartu bideoa, bizitot, izan dugu instrukzioa. Segi, bilatu eta hemen ikusi egingo dugu bideoa. Adibidez, reproduktor, baina kasu honetan,
gu esaria diogu sei minutuan nahi dugun. Zetan bestetan, erazten dugu soinua, baina ezin dugu aukeratu egin minutuan aztea. Bale, bakarri da play ez pause. Eta batzuetan nahi duguna da, ba, segundua kontrolatu. Zekit, funtzionatuko dez, eta lehen izan ditugu arazoak, eta ez du, ez dago txertatu. Pero hemen ez da agertuko, eh? Eta agertzen da publizitatea orain. Abeitu, karate. Bueno, kotua da, hemen, nik ikusten duzu nola eraman aldu, nahi dudan segundura, eta volumena kontrolatu. Bai? Hori ezin da egin beste moduan, no? Lehen ikusi dugun moduan erantzi soinua eta badago. Horrekin bakarri da play, pause, baina honekin kontrolatzen dugu askoz gehiago. Horretarako lehenengo eta behin, igo behar dugu aplikazionetara, kodigoa lortzeko. Bale? Horregatik kauda pizka korapilatxoa guap, baina aukera daukagu. Bale? Eta orain... Zertatuko dugu bideo bat. YouTube sartzen gara. Eta hemen bertan, bideo guztia daukate bekaldean, kompartir. Gustan duzue? Normalean beti agertzen da URL-a, eta gero, inserta, aukera den barruan daukagu kodigo arrar hori. Hori da sartu behar dena. Bale? Orduan, kopiatzen dugu kodigo hau. Kopiatuta zegoen. Eta hemen itzatzi. Eman kontrolu, eh? Bale. Lehen arazo bat izan dugu ez dakit orain. Eta gero, tamaina moldatu behar dugu, baina lehen gertatu zaigu gauza bera. Hau da, tamaina handitu horrela ikusteko, bestea bezala. Baina ez dakit zergatik izan dugu lehen arazo bat eta ez da agertzen zirkulo zuria. Baina, bueno, normala. Eta zuen moldatzen duzu, eh? Ez ez, bueltatu. Bale? Bueno. Gero, bestelako tresna. Adibidez, horriaren grabaketa egin dezakegu. Hau da, guk egiten ditugu mugimenduak, edo txertatzen ditugun, marrak, edo forma, bai? Grabatu alditugu. Zertarako grabatzea horri bat? Ba, adibidez, zuzenketa egiteko. Nik egin aldut, ariketa osoa, lehenengo eta behin, nik egiten dut. Grabatzen dut, hemen dago gordeta, eta orain, dena ezabatzen dut, baina hor dago grabatuta ariketa eginda ondo. Orduan, azten dira ikasleak ariketa egite, ingo dut txarto. Bai, adibidez. Eta gero, zuzenketa ikusten dugu. Zuzenketa amaitzen denean, hau da, orain gaude, nik aurretik grabatu dudan ariketa, bale? Eta amaitzen denean, grabazioa ikusiko da. Grabazioarena gehi ariketa, momentuan egindako ariketa. Orduan, kontrolatzeko, zera zuzenketa egiteko, modu bat izan daiteke. Ea, amaitzen den. Bale, ikusten duzue, agertzen dira, nik egindako marra, eta zaten du, urdina eta gorria, aditzartu dago. Izan behar zire, urdina eta urdina. Bale, ba, bueno, beste tresna bat dugu hor. Horria berrabiarazi, hau tresna hau agertzen da bakarri notebook 11 bertsioan. Zertarako horria berrabiarazi, ba, guk egiten dugunean ariketa bat, egon behar gara bega, beste bat ateratzeko ezabatzen horri oso eta horri itzela da. Bale? Ba, egina duguna da horria grabatu dagoen moduan, eta gero, egiten ditugunean ariketa, bai, nik egin aldute hemen ariketa, ariketa bat eta joan behar dira osatzen ibilbidea, eta ezabatu beharrean, dauka tresna hau. Ematen diot, esaten dit, berrabiarazi horri aldea, bai. Eta garbitzen du, zuzenean dana. Bale, eta berriro, hasian naiz ariketa egiten. Batez ere hori, hainbat gauza sartzen baditugu, bat gara hon behar, ezabatzen edak ezer egin nahi du berriro ariketa, ba, tresna hori daukagu. Internet nabigatzailea. Momentu honetan, notebook 11aren bertsioan, guk internet ikusi aldugu hemen txertatuta. Ez gara joan behar kanpora. Sartu aldugu hemen nabigatzailea, eta hemendik zuzenean gure fitxategira eraman elementuak. Horre, ikusten duzu Wikipedia dela. Nik aurretik gorde dut pin hauekea erabiliz, gordea dituzen egin dituzen horri aldean. Eta orain, nik arrastak eraman da, kasarita erotukia, zertatzen ditu zuzenean, nahi dudana. Eta internetekoa da, eh?
Vale? Hala, internetetik dagoen edozein gauzat, raz, zuzenean hor sartu. Navigatzailea hemen duzuen. Vale? Tresna osera, justu hemen dut, sartu da. Hemen URL-ak sartzen ditugu, nahi internet, Google, bilatu nahi duguna, eta gero ja hor izan, gordetan. Vale? Eta grabaketak egin alditugu, adibidez, ipuinak egiteko, vale? Nik egizan aldut PowerPoint antzeko ba, ipuintzo bat eskaneatuta, vale? Eta gero mikro batekin, eta egin aldugu ipuin bat, umeekin. Horretarako erabili dezakegu grabagailua. Grabagailua, hemen daukazue kanpoan, uste dut ere txertatu aldugula hemen tresna honetan, baina bueno, usteko. Da kamera antzeko lehiotxo bat, baina irudiak hartu beharrean egingo duena da lauki bat eta bideoa grabatzen hasiko da. Vale? Odan hemen emanda nik ez dut grabatu mai gaina da ostia edo grabatu area bat, ni nahi dudan area, ezta? Eta bideoak sortu alditugu. Zuek ikusteko adibide bat. Claro, sortzen duen bideoa da Windows Media Player ez, Abi formatean. Tenu eta Mari bizi ziren. Goiz guztietan, ogiarraren katuarekin esnatzen ziren. Kokroko! Hori e naiz ni. Bueno, eta beste diapositibat, eta joaten ikara, ez ipuin bat sortzen. Ezta? Baditu gure irudiak eskaneatuta, eta grabagailuarekin, babagoaz pasatzen, eta ere irudiak mugitu egin aldira. Bale, panpintxoak mugitu, eta hori da grabagailua. Eta amaitzeko, da bizkat bitzikeri bat, honekin ja amantuta, bitziko ditu guztia, bale? Da, azken bola honetan topatu dudan, tresna berri bat. Bere izena da String Collaboration, eta notebook amaikarekin ez dator batera. Deskargatu egin behar dugu, eta bera erantzen da Activity Builderren pestaina horretan, hori puzlearen ikonoan, ikusi duzu hor zegoela tresna bat, barearekin batera garatzen da hori instalatuta. Zertarako erabiltzen da String Collaboration? Bueno, ba, gaur egun modan daudela tablet, mobila, mundu hau, bai? Konektatzeko arbelarekin. Adibidez, interesgarria izan daiteke, DBH-en, segurazki ikerle guzti daukate mobila, gero da planteamendua da, ezea erabiltza mobila gelan ala ez, baina erabiltz daiteke mobila, adibidez, ariketa bat egiteko. Eta haiek bere mobiletik erantzungo dute guk egindako galderak. Bale, hemen arbelaren bitartez, eta zuzenean hartuko du. Bueno, tresna ez dut erabili inoiz gelan, eh? Osa, niretzat ere berria da, baina uste dut interesgarria dela zuek ezagutzea, bale? Gero mintegietan garatu alduzu apurba gehiago. Bueno, nik orain motako dizue galdera bat, ezta? Erabili duzuen notebook musika gelan, eta zango jasue, bai, ala ez, bai? Ariketa orain zuen erantzunan jasotzeko, ni sartu behar naiz String Collaborationen ariketa. Konektatuko naiz, ni badaukate kontu bat, eta eskatzen du e-mail bat, erregistroa egitea, bale, konektatzen naiz. Zerua. Bueno, egiten duguna da, hemen agertuko da kodigo QR badakizu zein den. Bai, baina... Bale. Bueno, hemen activity esango dut random position da erantzunak edo zintokitan agertzea, baina nik nahiago dut hori zerrendan agertzea, bale? Gero, bestelako aukera ditu, adibidez, zuen izena erantzunaren alboan agertzea, edo anonimoa izan daiteke, bale? Gero, zenbat mesu bidali alduzu ariketa honetarako, baka zuenetan, ba, adibidez, mesu bat izango da, bakoitza, bai ala ez erantzungo duzuen. Bale, izan daiteke adibidez, ebestariketa bat aria, aizea eta perkusioa, eta bakoitzari eman ba, izen bat, bale? Orduan, hiru erantzun izan behar dira, bale? Bueno, ba, sartzen ditugu elementuak eta azten gara jarduera. Ba ditugu zazpi konektatuta izango dira horrekoa. Segura eski identifikatzailean agian berria sartu dugu, dugu, zabe izango da sarra. Ah, bale, ba egiten dugu beste berri bat. Berri bat sortu. Bai, amaituko duz eta agian da aurreko saioan egindakoa.
Vale, berri bat. Bai, hemen. Vale, está la activity. Eta orain hemen, zuek, mobilak atera orain, izaten baduzue hori bideo QR lektorra, ez dakit daukazuen. Código QR, lector de código QR. Vale. Orduan, sartuko dut código QR-a. Izan daiteke ere, ikasleen portatilekin URL honetara sartu addbnb.com eta hor kodigo hori sartuz gero ere konektatzen dira. Osea, ez da izan behar mobil batekin, osea, izan aldira eskola.0ko minerama garrikin. Belauniko jarri behar da, belauniko jarri behar da erantzule. Hobeto egiten. Ez eta... Jasutu nik ez zinda. Bueno, ez da, bakarri dago momentuz bat konektatuta, ea beste bate konektatzen, Ez hartu orain dik erantzuna, bestela agertuko dira hemen, nire dut bestean agertzean. Zuen izena, normalean eskatzen du mobilean izena, sartzea, sartzen duzu izena, eta gero eran, badau zuen ja? Ah, ez, bale, ez erantzuna nire. Horrela agertuko da bestean. Bale, orain erantzun. Ja, agertzen den. Bale, Oskar ja bidali du, eta agertzen da. Bueno, kontua da, bitzikeri bat da, baina ikusa hori da. Parte hartzeko beste modu bat. Hau da, beste aurrera parte bat, badakizu teknologiak, ba gauza gehitzen joaten direla, eta hau da beste bat. Ez badugu izena ipini, ba ez da gara, baina bat. Hoi posten naiz, erabili duzu guztiok, eh? Bale, ba honekin amaituta dago, gogoratu blogan aukera duzue deskargatzeko material osoa, nire emaila duzuela ere, ba, zalantzaren bat edo zerbait behar baduzuen nirekin kontaktuan jartzeko. Eta hori izan da guztia. Eskerrak eman antolatzaileei, bai, nirekin kontaktuan jartzeko eta hori da.